Mentzi chispas. Euskadi Irratian Faktoria. Bueno, salsa, tequila, corazón, Bai. cerveza muy bueno. Bueno, orain, abesti hau euskaldunizatu, egin du Mentzi Txispas izeneko tipo batek. Bai. Bueno, bideo hau nundi datorren, edo abesti hau nundi datorren, kontua da, hemen gaztean, ari direla lehiaketatxo bat egiten, youtuberrak izeneko lehiaketatxo bat egiten, bertara, jendeak, ikuslegoak, entzuleak, hobeto esan da, beraien bideoak bidaltzen dituzte lehiaketa honetara, edozein motatakoak galduta izan. Gaztean, gazte irratian, Hori da. Eta bertara, Mentzi Txispas, oriotarrak, horrelako moldaketa bitxi bat egin du. Kanta horrena. Kanta horrena, eta entzungo dugu. Bueno, kalitatea musikarena ez da oso ona, baina mezuarekin geratu zaitezte. Ia, entzungo dugu. Mentzi chispas animali, oso gustoa. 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 Oteitza txogun zuri, alfa kontxa txotxa. Zua ziu zazta, elektrizista kaska. Zirruia rotu gacho, esbiltaz izpatu. Vale, dale, iepale, jairo, dale. Agaixo, Farreuna, Bengamuna, Altzaguna, Imanol, Agretxe, Logo Garbi, Lozategi, Iragoitz, Patroia, Orioko, Karagari, Medeuinko Bardita, Mentzilenda, Kari, gora! Aupa! Eta gainera gazai asko Nik geratzen gauza bat esan behar dizu, Jon, hau irudiekin entzun beharko da, zen nik ez dut ulertu zer esan duen, ezer. Ja, normala, esan dizut, horrairikan esan dizut, kalitatea ez zela oso ona, eta ez nik horrela gaizki grabatu dudalako, baizik, eta horrela jarri dutelako YouTubeen. YouTubeen Mentzi Txispas jartzen malin baduzue, ikusiko da, eta ulertuko da zer esaten duen, duen, zeren gaina bideoan, letrak eta guzti ateratzen dira, beraz, hortxe duzu aukera, bideoa entzun eta ikusteko. Oso ondo.